Kaixo, askotan interesatzen zaigu webgune edo blog baten jarraipen zehatza egitea, une oro bertan argitaratzen denaren berri izateko. Gehienetan, guneek harpidetza egiteko modu bat edo beste eskaintzen dute. Esaterako, blog honen harpidetza egin dezakegu posta helbidea idatzita. Eta hala, postaz sarreren berri jasoko dugu. Edo bestela, EIBZ-aren webgunean ere, mezuen edo albisteen jarioa hauta dezakegu jakinarazpenak izateko. Baina hau dena, era automatiko batean eta oso erraz egin dezakegu Chromeren RSS Feed Reader gehigarriari esker. Ikus dezagun nola. Aurrena, beti bezala, instalatu beharko dugu gehigarria. Horretarako aplikazioetan Chrome Web Storean RSS Feed Reader bilatuko dugu. Eta Chromera gehituko dugu. Baimenduko dugu eta listo. Dagoeneko gehigarriaren ikonoa hemen gehigarrien barran daukagu. Orain, jarraitu nahi dugun webgunean sartuta gaudela, botoia sakatuko dugu eta hemen jarioa, webgune horren jarioa gehituko dugu. Add feed botoia sakatu eta hautatuko dugu adibidez RSS jario hau. Follow botoia sakatu eta dagoeneko webgunearen jarraipena egiten ari gara. Eta horrela egingo genuke jarraitu nahi dugun webgune guztiekin. Gehigarriaren botoia sakatzen dugunean, eginak ditugun harpidetza guztiak ageriko zaizkigu. Eta bakoitzean klik eginez, gune horretako albisteak ageriko dira. Eta irakurri gabeak baldin badira, halako ikur bat izango dute. Atzera egingo dugu, hemen dugu beste bat. Zenbat mezu ageriko diren ere, konfiguratu ahalko dugu. Bistaratze ezberdinak dauzkagu. Hemen, esate baterako, berez, jario guztiak ageri dira. Hemen berriz sakatzen baldin badugu bakarrik guk gogoko gisa markatu ditugunak, eta hemen berriz agertuko lirateke bakarrik irakurri ez ditugunak. Hau berriz, jario berriak gehitzeko botoia izango genuke, eta hemen bertsioa berritzeko aukera. Hau doako bertsioa baita. Eta azkenik, botoi hontan, konfiguratu aldugu jarioen mezuak, ez? Jakinarazpenak eta e-mail edo postaz jasotzeko aukera, baina hau doako bertsioan ez dago aukeratuta, eta baita ere bistaratzeko modua, ilunago edo argiago. Jarioak ere antolatu alditugu. Esate baterako hemen, Organize Your Feeds, antolatu ahalko ditugu. Hemen agertzen dira guk ditugunak, eta arrastaka mugitu alditugu gora eta behera. Eta egin aldugu karpeta bat. Esate baterako, nik EIBZ-aren jarioak sartu nahi baldin baditut karpeta batean, karpeta sortu dut hemen, eta orain jario horiek sartuko ditut karpeta horretan. Eta listo, horrela ageriko dira karpeta baten barrenean. Hementxe. Eta horrela lortuko dugu gure jario guztiak antolatuta izatea. Gehigarriaren ikonoan zenbaki batek adieraziko digu zenbat artikulu berri dugun. Orain, bat heldu da, klik egingo dugu, ikusiko dugu EIBZ-aren artikulu badela, justu blog hontakoa. Eta hau zabaldu eta irakurri ahalko dugu. Jarioak antolatzeaz gain, editatu ere ahalko ditugu. Esate baterako hemen edit botoia sakatu eta titulu aldatu aldugu nahi izan eskero, edo zenbat mezu ageriko diren ere markatu ahalko dugu. Baita jakinarazpenak ere aukeratu, edo soinuaren bidez. Eta nahi baldin badugu jarioa ezabatu aldugu eta bertan bera utzi. Azkenik, daukagun beste aukera bada, gure jarioen importazioa eta esportazioa. Hemen, esportazioaren botoia sakatzen baldin badut, gure deskargetan, artxiboa deskargatuko da, OPML luzapena daukana, eta hori daukagun beste kontu batean erabili aldugu jario berberak izateko, edo seguridade kopia gisa gordetzeko. Eta hau da dena, espero dut lagungarri izatea, ongi izan, eta hurren arte.